Milaka herritar elkartu ziren larunbatean sarek deitutako manifestazioetan, euskal presoen aldeko urratsak egiteko eskatzeko. 200 bat mobilizazio egin ziren eta Bilbokoa ezohizkoa izan zen arren jendetsua izan zen. Espetxeetako salbuespen egoera bukadadila aldarrikatu zuten, urruntzea ez ezik, graduen progresioaren blokeoa eta espetxe baimenak lortzeko zailtasunak salatu zituzten. 2022. Urtea egoera aldatzeko mugarri izatea espero du sarek. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez deustuko estudioetatik ari gara zuzenean eta mendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zen munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Urtarrilak 10 ditu gaur eta hasieran azaldu dugun bezalaze urtero legez sarek euskal presoen eskubideen aldeko mobilizazioa antolatu zuen asteburuan zehar. Ezohizko mobilizazioak, manifestazioak izan ziren, baina beste urte batez, baina izturriak ez zuen eten elkartasun hau. Dane Arbeo. Asteburuan milaka eta milaka lagun kalera irten dira euskal presoen eskubideen alde eginez. Osasun egoera dela eta sarek Bilbon egin asmo zuen mobilizazio jendetsua bigarren urtez jarraian Euskal Herriko hiri, herri eta auzoetara hedatu zuten elkarbizitzarako, bakerako eta etxerako bidean lelopean. Urrunketaren eta euskal presoi ezartzen dizketen gainerako salbuespen neurrien bukaera exigitu zuten manifestariek eta ia 200 tokitatik zabaldu zuten aldarrikapena. Joseba Azkarraga eta Bego Atxa sareko bozeramaileek adierazpenak egin zituzten Bilbon manifestazioa erdibidera iritsi zenean eta bertan mobilizazioen helburua argi eta garbi nabarmendu zuten. Presoen eskubideen urrapenaren amaiera eskatzea, ez? Eta gure helburua gaur berdina da, presoi aplikatzen zaien salbuespen legedia eta politikaren amaiera eskatzea, zeinak euskal presoen urruntzea, graduen progresioa eta azken finean bakea eta bai elkarbizitza ekiditen duena, ez? Helburu hori bidea elkarrekin eginda lortuko dela adierazi zuten. Mobilizazioen biharamunean datozen urrats eta erronkak zeintzuk izango diren nabarmendu zuten. Erronka berri horien artean, alde batetik elkarbizitza bakerako eta etzerako bidean deritzon agiria plazaratuko dugu hemendik eta egun gutxitara. Bertan espetxe politikaren eta sarek egindako bidearen inguruan hausnarketa bat egingo dute, baita zentzu horretan egiteke dautenaren inguruan. Era berean 3 milioi kilometro deritzon ekimenarekin ere jarraituko dute. Orain 3 milioi horietatik 2 milioi kilometro eginda dauzkagunean, honen inguruko nondik-norakoak ere egunotan plazaratuko ditugu. Horren bestez, bizikidetzarako, bakerako eta etxerako bideari bultzada ematen jarraitzeko deia egin du sarek. Bai instituzioetan baita kalean ere lan egiten jarraituko dute finean urte hau urraketen azken urtea izateko helburuarekin. Eta manifestazioaren aurretik, goizean zehar Bilboko Euskalduna jauregian bildu zituen sarek alde bateko zein besteko biktimak elkarbizitzan, bizikidetzan aurrera egiteko xedearekin. Bertan esandakoak bildu ditu Carolina Suarez lankideak. Arratsaldeko manifestazioen aurretik mahai inguru antolatu du sare herritarrak Bilbon Euskalduna jauregian. Gatazka politikoaren 4 biktima elkartu ditu mahaiaren bueltan hain zuzen ere. Robert Manrique, Naiara Zamarreño eta Rosa Jutz etaren biktimak, eta Maider Garzia eta Idoia Zabalza estatu indarkeriaren biktimak. Besteak beste hizlariek gizartearen rola nabarmendu dute. Manrikeren esanetan, instituzio publikoen aurretik doaz herritarrak askotan horiek egiten dituzten urratsak ezkutatu nahi izaten diren arren. Horretan Zamarreñok errenteriako adibidea jarri du bera bertakoa baita eta nabarmendu du ezker abertzaleko kide batzuen gertutasuna ere sentitu izan duela. Maider Garziak berriz, ohartarazi du berdinak direla biktima guztiak, esanez inor ez dagoela inoren gainetik. Era berean presoen aferaz galdetuta, Manrikek adierazi du araudiak betetzeko daudela eta halaxe aritu da gaiaz. Que lo que no puedo entender y en lo que no estoy de acuerdo es en que, dependiendo del delito que alguien haya cometido, se le aplique una normativa especial. No, los delitos son delitos. Los atentados son atentados, los crímenes son crímenes.
y hay una normativa que aplicar, independientemente de que sea un atentado, de que sea un robo o de que sea cualquier otro tipo de delito. Zamarrainok berriz euren familietatik gertuago egoteko eskubidea dutela azaldu du, baita gradu aldaketak izatekoa. Ordea, justizia bada, aurrera egiten lagunduko duela gehitu Zabaltzak eta adierazi presoek euren etxeetatik gertu beharko luketela. Iritzi bereko da jutzere justiziarik ez bada indarkeria dela iritzitan. Eta justizia bada, beti izanen da, ona beti lagunduko du aurrera egiteko. Baina justizia mendeku bezala erabiltzen baldin bada, alegia, edo beki izan da, justizia beharrean mendekua baldin bada, ez bakarrik presoa dauden pertsonaiekiko, baizik eta bereziki nik uste dut beren familiarekiko. Y si las normas dicen que el preso tiene que recibir, pues aquí no hay nada que discutir. Yo creo que es que ni siquiera tendríamos que perder el tiempo discutir esto. Para mí, sencillamente, lo que habría que hacer es condenar la violencia. Es que es una cosa que yo no puedo, y lo digo sinceramente, no puedo entender cómo la gente no solo no condena, sino que hay gente ahora que parece que coquetea con la violencia, que comprende la violencia, que tolera la violencia. No, es que para mí, antes de empezar, tendríamos que empezar por ahí. Bestaldetik, biktima gisa erabiliak sentitu izan direla ere aipatu dute Jutsek eta Manrikek. Hala, Jutsek erantsi du, ohikoa dela biktimen minaren erabilera eta nekatuta ere badaudela horrekin. Horrela hainbat izan dira mahai inguruan jorratutako gaiak, sareko kideak izan dira, baina ekitaldiari amaiera eman diotenak ezer baino lehen, solasaldian parte hartu dutenen hitzak eskertu dituztelarik. Gainera, euskal presoen eskubideen aldeko mugimenduak eskuinari eta eskuin muturrari gogorarazi die urteak igaro direla jada eta desegin zenetik, beraz aurrea egiteko ordua badela. Argi dago sufrimendu hori arintzeko eta aukera berriak irekitzeko, zauriak sendatzeko eta elkar bizitzan aurrera egiteko borondatea badagoela. Aurrerapen positibo horiek ordea batzuentzat ez dira nahikoak. Euskal presoen kolektiboak adierazpenen bat egiten duen bakoitzean, jarraian beste eskakizun bat dator. Hori guztia ez ahaztu, legeak ezer eskatzen badu ere. Ordu batetik aurrera izango dugu hemen Hamaika Telebistako platoan Begoatxa, Sareko bozeramailea, hain zuzen ere larun bateko mobilizazioen balorazioa egiteko eta baita ere euskal presoen egoera zein den aztertzeko, eta esaten genuen Bilbon eta hainbat hego Euskal Herriko herrietan egin ziren mobilizazioak, baina ez bertan bakarrik izan ere, Baionan ere izan ziren mobilizazioak, bakegileek deituta 100 lagun bildu ziren bertan, eta dagoeneko urrengo hitzordu bat jarri dute, bakegileek fase berri bat iragarri dute, otsailaren 18an egingo dute presoen aldeko lehen ekintza ikusgarria, Frantziako gobernuarekin duten blokeo egoera gainditzeko. Eta bestalde, Miren Txingidariek bukatu dute euren bidea, 20 urte baino gehiago errepidean ibili ondoren, eta urtero 700 voluntario baino gehiago hartu ondoren, amaitu dute ibilbidea esan bezala. Sakabanaketari aurre egiteko, azken urteotan euskal presoak zeuden Urruneko kartzeletara 11 bidaia egin dituzte Miren Txingidari taldeak, zeniderik ez bizitarik gabe lelopean. Bere lana bukatutzat eman du taldeak, Mediterraneo aldeko espetxeetan jada ez baita euskal presorik, sakabanaketa amaitzen ari dela eta furgonetak saldu egin dituzte jada. Eta gaurko lerroburuen artean ere, Euskal Herriko ibaiei begira jarri behar gara, izan ere atertu gabe egin du euri asteburuan zehar, atzokoan batez ere, eta hainbat lekutan hasi dira arazoak uholdeekin, besteak beste Arakil, Bidasoa, Butroe eta Oria ibaiek gainezka egin dute eremu batzuetan. Bilbora joko dugu, bertan baitago Aiara de Urreta lankidea, eguerdion, zein da Bilboko egoera? Azaro abenduan bezala, Euskal Herriko ibaiei begira daude begi guztiak, gaur goizean
Atertu gabe egin du euria asteburu osoan eta batez ere atzo, eta hainbat lekutan hasi dira arazoak uholdeekin. Hemen Bilbon Nerbio ibaia indartsu dator eta momentu honetan euria ari du. Baina ez da aurre ikusten Nerbio ibaiak gainezka egingo duenik. Izan ere, Araba, Bizkai eta Gipuzkoan, euriari dagokion abisu horia 12 arte egonda indarrean, eta Nafarroan aldiz egun osorako aktibatu dute abisu horia. Iparraldean ostera, arratsaldeko 6 arte indarrean egongo da abisu gorria. Ondo da, Aiara, eta beste gai batzuei helduta, ekonomia gaiei helduta, hain zuzen ere, lan erreforma izan behar dugu izpide, izan ere kongresuan bozkatzeko hilabete baino gutxiago falta den honetan, LAB sindikatuak prentsaurrekoa eman du, eta Garbine Aranburu idazkari nagusiak adierazi du lan erreforma hori txarra dela eta ezin dela onartu. Bertan izan zara, Aiara, zer nabarmendu du Garbine Aranburu idazkari nagusiak? Bai, ara da, LAB sindikatuak agerraldia egin du gaur goizean, lan erreformaren analizia egiteko eta sindikatuak emango dituen urrengo urratzen berri emateko ere. Bertan sindikatuak berretzi du ez dela egongo kontraerreformarik, ez indargabetzerik, ez lan harremanen modernizaziorik. Eta Hego Euskal Herrian Euskal Herri propio baten alde borrokatuko duela eta lan egingo duela azaldu du sindikatuak. Gainera, Garbine Aranburu LABeko idazkari nagusiak azaldu du Euskal langileak ez daudela ordezkatuta Euskal elkarrizketa sozialen mailan. Gehiengo sindikala, eta argi eta garbi esan behar duguna da akordio horrek ez diela erantzuten gure aldarrikapenei. Eta guk gure ustetan eta sindikatu moduan pentsatzen duguna da gure kontrako jarrera irmo azaldu behar dela, erreformaren kontrako jarrera hori irmoki azaldu behar dela. Eta lan erreformaz gain, pentsioen erreforma ere albiste da, izan ere aurki, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak 4 urte beteko dituen honetan, mobilizazioak iragarri dituzte hain zuzen onartu berri den pentsioen erreforma salatzeko. Bai, hala da, asteleheno legez elkarretaratzeak egin dute eta horrez gain, larun batean, urtarrilaren 15ean manifestazioak egingo ditu Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta horrez gain Eibar, Ondarru, Tafalla, Lizarra eta Altsasun ere. Batetik larun batean 4 urte beteko ditu mugimenduak eta bestetik Espainiako gobernuak onartu berri duen pentsio erreforma salatzeko neurri murritzaileagoak ekarriko dituelako. Gainera, bihar Donostin eta Bakaleran agerraldia egingo dute pentsiodunek, beza helarazi dieten eragileen berri emateko eta gaur egindako elkarretaratzean Jon Fano, Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak horren berri eman digu. Orduan, ze motako babesa jaso ditugu orain arte? Normalean gurekin mobilizatzen diren sindikatu guztiak, hor da Hego Euskal Herria osatzen dutena gehiengo sindikala, eta sindikatuaz gain babesa eman digute gazte kolektibo batzuk, zeniden elkarte batzuk, hau da zenidea dauzkaten sare goitzetan, eta espero dugu egun egotan ere kolektibo feministen partetik babesa jasotzea. Eta bestalde, Afinsa eta Furun Filatetiko kaltetuen elkarteak mobilizazioa egingo du gaur arratsaldean Bilbon, ez da, Aiara? Bai, hala da, protesta egingo du Aliantza eta Furun Filateliko kaltetuen elkarteak gaur Bilbon, arratsaldeko 7etan, 15 urteko esku hartzearen ondoren, konponbidearen zain jarraitzen baitute kaltetuek. Aliantza eta Forum Filateliko kaltetuen elkarteak
Manifestazio egingo du gaur arratsaldean Bilbon 7etan, 15 urte eta 8 hilabeteko esku hartzearen ondoren. Protesta Moyua plazatik abiatuko da eta PSE, EAJ eta Elkarrekin Podemos alderdien egoitzetatik igaroko da. Kaltetuek konponbidea eskatuko dute legez kanpo aurrezkiak kendu zizkietelako 1,5 milioi familiari aliantzak eta Forum Filatelikok. Eta berriro eskatuko diote Espainiako gobernuari gainera, Europako erakundeen eskaerari kasu egin diezaiola, eta irtenbide bat eman diezala 1,5 milioi familiari legez kanpo kendu baitzieten aurrezkiak eta 15 urte eta 8 hilabete geroago konponbidearen zain jarraitzen dute. Eskerrik asko Aiarade Urreta. Eskerrik asko zuei. Horiexek beraz ekonomiaren alorreak utzitakoak eta gaurkoan urtarrilak 10 Gabonen oporren ostean eskolara itzultzeko eguna da Euskal Autonomia Erkidegoan. COVID-19 aurre egiteko protokolo berria izango dute. Omikron aldaerak eragindako kasu positiboen kopuruak nabarmen egin baitu gora. 6 urtetik gorako ikasle guztiek maskara erabili beharko dute, bai barrualdean, bai atsedenaldietan ere, eta burbuila taldea ikasgela izango da berriro, eta ez da eskola kiroleko lehiaketarik egongo gutxienez urtarrilaren 28 arte. Era honetan eta goizean Gotzonez Sagardui osasun sailburuak egoera epidemiologikoaren inguruko datuak eguneratu ditu. Intzidentzia 6.600 kasukoa da eta 137 gaixo daude zainketa intentsiboetako unitateetan. Era berean, sailburuak iragarri du gaur bertan aldaketa egin dutela protokoloan eta farmazietan salgai dauden antigeno testei dagokionez, horietan positibo emanez gero eta sintomak edukiz gero, herritarrak berehalakoan isolatu beharko dira. Gainera, kolektibo zaurgarrietako kide izanez gero, Osakidetzarekin harremanetan jartzeko eskatu du. Eta bestalde, 40 urtetik gorakoei errefortzu dosirako hitzordua ematen hasi da gaur Osakidetza. Eta kutsatzeak goraka jarraitzen duten bitartean, Osakidetzako lehen arreta kolapso egoeran dagoela salatu du Euskal Gehiengo Sindikalak. Horregatik urtarrilaren 23rako deitu ditu manifestazioak. Osasun arloan gehiengoa osatzen duten sindikatuek mobilizazioak egingo dituzte urtarrilaren 23an Araba, Bizkai eta Gipuzkoan. Hala, sindikatuek mobilizatzera deitu dute batik bat Osakidetzako egungo egoera egiturazko arazoa dela zaratzeko, egoera konpontzeko berehalako neurriak eskatzeko eta behin-behinekotasuna mugatzea exijitzeko. Sindikatuen ustez gainera egungo egoera ez da izurren ondorioa, egiturazko arazoa baizik, eta horrez gain nabarmendu dute, osasungintza publikoa eraisteko estrategia programatua aplikatu dela azken hamarkadan. Halaber, ohartarazi dute beharginek ez daukatela denbora nahikoa eguneko beharrak egiteko agendak itota baita euskaten. Izan ere, gastigatu dutenez, egiturazko arazoak konpontzen ari dira Osakidetzako profesionalen esfortzu pertsonalarekin. Horiek horrela urtarrilaren 23an, igandea goizeko 12etan egingo diren protestetan, sindikatuek adierazi dutenez, lehen mailako arretaren kolapsoa eta ospitaleetako arretaren gainkarga salatuko dituzte. Egoera hori gainera Osakidetzako langilei ez ezik, herritarrei eta eragilei ere eragiten die. Horregatik mobilizazioetan parte hartzeko deia egin dute. Hain zuzen, Osakidetzako LAB sindikatuko arduraduna den Eneko Paskualekin egingo dugu bat zuzenean, eguerdion? Bai, eguerdion. Seigarren olatu betean gauden honetan oso agerian gelditu da, ez da, Osakidetzak dituen arazoak. Nola definituko zenuke egoera? Bueno, pues egoera definitzeko erabiliko nuen hitza, kolapsoa izango da, ez? Kolapso totala lehen arretan, eta lan karga desbordaturik eta erabiltzaileok behar dugun arreta emateko baliabide eza. Pertsonal eta inbertsio falta ikaragarria eta egoera oso larria da baita ere espezializatuan. Ospitaleko presio asistentziala izugarria da
eta guzti honi erantzuteko Eusko Jaurlaritzak errezeta bakarra da langileak esprimitzea, ez? Eta, ikusi dugu langile eventual prekarioak maltratatzen dituela, kaleratu eta gero langile jubilatuak lanera deitu, edo praktikan daudenei lana debalde egitea eskatu. Ez guztia onartezina da, eta 2 urte ondoren fisiko eta mentalki oso ikututa dagoen plantilla puntilla ematea da erabaki hau. Azaldu duzuenez dena den, eta urteetan zehar egiten dituzuen manifestazioetan ikusi den bezala, azaldu duzuenez, pandemiaren aurretik ere arazoak bazeuden lehen arretan, hau da, arazoa estrukturala da, ez da pandemiaren ondorioz etorri dena, baina hala ere pandemiak ondorioak ekarri ditu, ez da, lehen arretara. Bai, noski, pandemia aurretik ere egoera orokorrean larria zen eta lehen arretakoa bereziki, ez? Mobilizazio ugari egin genituen, eta 3 greba barne, inbertsio faltarengatik, eta lehen arreta azkenean desmantelatzeko bidean zegoela salatzen genuen, ez? Orduan, pandemiak ere ekarri duen lehenengo ondorioa, salatzen genuen egoera hau, bere azaleratze brutala esango genuke, ez? Oso agerian utzi du, salaketak benetakoak zirela eta egoera oso larria zela. Eta ondorioa gaur egun uste dut denon begiristan daudela. Lehen arretako estrukturaren ahultasun lotxagarria eta baliabide ez nahikoa daudela, momentu honetan egoerari aurre egiteko. Abenduan bertan egin zen dituzten elkartaratzeak, osasun zentroen atarietan, ordutik zerbait aldatu alda? Bai, esango genuke agian okerrera aldatu dela, ez? Lehen osasun zentroen ordutegiak gehiago murriztu dituzte eta presio asistentziala handiagoa da. Beraz, esango genuke prekolapsotik kolapsora pasa garela. Beraz, zein da eskaria Eusko Jaurlaritzarentzat? Azken finean, gobernuak neurriren bat hartu beharko du, lehen arreta bizirik mantendu nahi badu, ez? Guk argi daukagu, honen aurrean zehozer egin behar badela, eta ez badago konponbiderako prestutasunik, gu borroka eta mobilizazioak areagutuko ditugula. Baita ere ez duzuela greba baztertzen, ez? Esan duzue baita ere. Ez, egoeraren arabera ikusiko dugu gure mobilizazioak nola areagotu, ez? Ikusten duguna da, atzera bueltarik ez duen egoera batera hurbiltzen ari garela, eta hau irautzeko bide bakarra dagoela, ez? Osasun publikoan inbertitzea eta lehen arretan inbertitzea, bai pertsonal zein baliabide aldetik. Plantilla indartu behar dela eta prekarizazioarekin bukatu behar dela, ez? Milaka langile prekario ditugunak estrukturatu behar dira eta estrukturari bere dimentsionamentua eman, bestela ez dugu egoera honekin bukatuko. Eneko Pascual, Labe Sindikatuko Osakidetzako arduraduna, eskerrik asko gurean izategatik. Emile, esker zuei ere. Eta politika gaiei helduta, Euskal Herria estatu bilakatzearen alde egin du Arnaldo Otegi, Euskal Herria Bilduren batzarre nagusian larunbatean ospatu zena. Pandemiaren testuinguruan burujabetzaz hitz egitea zentzudunena dela adierazi du. Guretzat momentu honetan, batzuk esaten dute, ez daukala zentzua handirik momentu honetan burujabetzari buruz hitz egitea. Eta guk alderantziz ikusten dugu. Nolatan ez dauka zentzuri burujabetzari buruz hitz egitea, pandemia baten aurrean erabakiak hartzerik ez badaukagu. Ero gure eremu laboralean beste batzuk gutaz eta gure harremanetaz erabakitzen baldin badute. Ero gure errekurso naturalen inguruan beste batzuk jabetza baldin badute. Nola ez da izango egungo eztabaida lehentasunezkoa burujabetza. Eta gaiz beste egin da, Pirritx, Porrotx eta Manimototzen ibilbidea omendu dute AEKak eta Korrikak Tolosan egindako ekitaldi batean, larun batean. Laurogeita zazpian emandako bide horri edo utzitako bide horri jarraipen egin diotelako eta euskararen transmisioan itzelezko garrantzi hartu dute. Zergaitik? Batez be, euskaraz aritu izan direlako 34 urtetan zehar, eta guraso ume guraso transmisio hori bermatu egin dutelako. Komunitatea gara, euskaratik eta euskaraz. Eta egiten dugu amets. Ze bestela,
Nola ulertu Euskal Herrian halako gure zirkua izango genuenik? Hola, tian zai dago! Bai, mira, hori egia da, zai dago! Bateratzeko prest, Eusko asperturik gozan baino, hementxe dago! Euskal Herriko malabaristari onena! Eta kiroletan, Novak Djokovic tenis jokalaria askatzeko agindu du epaileak eta Australiako irekia jokatu ahal izango du. Iker Aginagak emango du informazio guztia. Aske geratu da Novak Djokovic tenislaria Australiako gobernuak bisakendu eta hotel batean 4 egunez atxiki ostean. Auzia ikertu duen epaileak askatzeko agindu du eta argudiatu du tenislariari bisakentzeko erabakia ez duela zentzurik. Eta kirolariak ez duela behar adina astirik eduki bere abokatuekin edo Australiako irekiaren antolatzaileekin hitz egiteko. Urtarrilaren 6an hasi zen tenislari serbiarraren eta Australiako gobernuaren arteko tirabira. Kirolariak ez du koronavirusaren aurkako txertorik hartu, eta iaz txertoen aurkakoa zela adierazi zuen Djokovicek. Australian sartu ahal izateko txertoa hartzetik salbuetsita dagoela dioen mediku txostena aurkeztu du urteko lehen txapelketan dian jokatu ahal izateko, eta Melbourneko gobernuak ura onartu ostean, herrialdekoak atzera botazion bisa jokalariari, baimena faltsua zelakoan. Geroztik asilo eskatzaileentzat Melbournen daukaten hotel batean ertxirik egon da kirolaria. Mobilizazioak izan dira egunotan Djokovic askatzezaten, bai itxita egon den hotelaren aurrean baita Belgradon bere herrialdeko hiriburuan. Pozez hartu dute tenislariaren zaleek epailearen erabakia, baina Australiako irekiaren atariko lehia hau ez du guztiz irabazi Djokovicek. Australiako immigrazio ministroak badu eskumena tenislariaren bisa berriz ere bertan behera uzteko. Estatuko abokatuak eta epaiak berak berretsi dutenez, eta hori egitekotan, 3 urterako ere debekatu diezaiokete herrialdean sartzea. Horiek horrela, ikusteko dago munduko tenislari honenak urteko lehen txapelketa handian parte hartu ahal izango duen. Eta bueltan izango da Nafar Egoi saioa Hamaika Telebistan. Asteazkenetik aurrera ikusteko aukera izango duzu hemen bertan Hamaika Telebistan. Aurrerapen batekin utziko zaituztegu eta segituan itzuriko gara Bego Atxa zareko bozeramailea elkarrizketatzeko. Orain arte. Kaixo Jasmin, gaur Ultzamaldea bisitatuko dugu. Nafarroa garaiko iparraldeko eskualdea da, Iruñeko merindadean kokaturik dagoena. Ultzamaldea 9 udalerrik osatzen dute, eta guk haietako 3 bisitatuko ditugu, Lantz, Ultzama eta Atetz. Ni iten dut ziripot. Ziripot? Bai. Zer da? Bada hemen herriko lehenozegon potolo bat, eta orain inez potolori. Ironda 96. urtean jaio zen. Enpresa familiar bat bezala sortu zen, bere egunean, gaur egun langile gehiago ditugu. Eta urte haietan ilusio, dedikazio eta esfortzu handiarekin guraso eta izeba osabek sortu zuten. Hemen badaukagu baserri eskola, hau dena dela, gu animaleken, atzekalde hortan barraskilo proiektua, eta beste hortan gaztategi artesanala Mikaela.
Duela 25 urte antolatu genuen Zurgai herri kirol taldea, eta hortik ideia hasieran Asio Floresekin ziordikoa eta bi anaiak, eta hortik hasi ginen erakustaldiak eta mobidak, eta gero dena etorri da. Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Bego Altxa Zareko bozeramailea, eguerdion eta ongi etorria. Eguerdion eta eskerrik asko. Aurten ere, larunbatean ezin izan zen posible egin Bilboko ohiko manifestazio handi hori, baina 200 herri baino gehiagotan milaka lagun bildu ziren euskal presoen eskubideen alde. Zein da balorazioa? Bai, hala da. Egia da osasun egoerak Bilboko kaleak betetzea ekin bazuen ere, esan bezala, zuk esan bezala, 200 herrietan bildu zen jentea, hiriburuetako mobilizazio ez ezik, eta egiten dugun balorazioa urtero legez, baina balorazio oso positiboa izan da, ez? Gainera osasun egoera dela eta parte hartu ezin zutenek ere sareen bitartez egin zuten mobilizazio horien jarraipena, eta beraz egin dezakegun balorazio oso positiboa da. Alde batetik presoen eskubideak bermatzea, eta bestetik baita ere salbuespenezko espetxe politikarekin amaitzea eskatu zenuten, beste behin. 2021 urtean urrats batzuk eman direla, esan daiteke, eta azaldu duzuenez, 2022 urtean mugarri izatea espero duzue. Bai, urtero berdina aldarrikatzen dugu, ez? Azken urtea izan dadila presoen eskubideen urrapenen azken urtea izan dadila, ez? Eta horretan lanian dihar dugu, eta ia benetan 2022 urte hau azkena dela esan dezakegun. Urruntzaren bilakaera zein izan da azken urte hauetan? Azken finean, egia da urte hauetan urruntzeari dagokionez pausu batzuk eman direla, pausu horiek nolabait adierazgarriak izan direla, ordura arte eman diren pausuak oso geldoak izan dira, hauek ere ez dira benetan oso azkarrak, eta ez dira bere alakoan eman, baina egia da bilakaera bat eman dela, baina hala ere asko dago egiteko urreratzeari dagokionean, izan ere 185 bat preso, euskal presotik, 90 bat oraindik ere Euskal Herriko espetxetatik kanpo daude, ez? Eta horren adierazgarri da lan egiten jarraitu behar dugula, ez? Horregatik espero duzu 2022 urtean Euskal preso guztiak Euskal Herriko espetxeetan behintzat egotea. Horretarako borondatea ikusten duzue instituzioen aldetik? Printzipioz, bai, Eusko Jaurlaritzari dagokionean, urrian espetxe politikaren eskumenen eskualdatzea eman zen, eta oraindik balorazio bat egiteko goizegi baldin bada ere, behin eta berriz, bai Jaime Tapia jaunari eta bai Eusko Jaurlaritzari horretarako borondatea entzun izan diogu, ez? Eta ez daukagu kontrakoa pentsatzeko, momentuz behintzat, kontrakoa pentsatzeko inolako irizpiderik, orduan. Urte honetan zehar lortuko ez balitz, zein izango litzateke irakurketa? Beno, gurea behintzat lanean jarraitzekoa, eta bai kaleetan eta bai instituzio maila horiek errefortzatu egin beharko lirateke, eta irakurketa berdina, ez? Urrapenekin, presoen eskubideen urrapenekin jarraituko litzatekela. Bitartean eta horixe ekiditeko, ez da, gehiengo sindikalarekin eta baita ere alderdi politiko desberdinekin elkarlanean ari zarete, harremanetan ari zarete, eta elkarlan hori azpimarratu duzu, ez, helburua lortzeko. Bai, hala da, egia da Sarek bere ibilbidea hasi zuenetik, gerturatu zaizkigun eragile politiko, sindikal, sozialak areagutuz joan direla, eta beraien elkartasuna adierazi digutela lan edo ekin horretan, ez? Eta hori oso aberasgarria da, eta bide egiten laguntzen dugu, ez? Hainbat auzi, oraindik ere konpontzeke dira, ez da, preso gaixoen auzia hor dago, baita ere adinekoena. Bai, hala da, oraindik ere oker espaldin banago, 16 preso gaixo daude, adinekoen preso kopurua ere nahiko altua da, eta hauek kalean egon beharko lukete, eta ez guk esaten dugulako, legeak horrela esaten duelako, ez, kode penalak berak aurre ikusten du gaixo dauden presoen etxeratzea, ez? Orduan hori ere bete beharra dago. Motxiladun umeen egoera ere ezin dugu ahaztu, urtarrilaren amaieran 3 urte beteko ditu izadik, eta abenduan iragarri zuten gurasoak Euskal Herrira ekarriko zituztela, eta baita ere aitari, Iñigo Gutierrezi, 3. gradua emango ziotela.
herririk alda horren gainean? Horren inguruan egia da Inigo Gutierrezi aitari 3. gradua arrasagutu zaiola, gaur egun 3. gradu hori oraindik ez da gauzatu, arrasagututa dauka baina ez da gauzatu. Hemendik eta uste dut 6 hilabetetara gainera 3 laurdenak beteta izango dituela eta kaleratzea aurreikusiko litzateke, baina oraindik ere arrasagututa izan arren ez da benetan beren beregi gauzatu. Eta amaren egoerari dagokionan ere, hori amaren egoera uste dut, ama ja Euskal Herriratu espaldin bada, Euskal Herriratzeko erabakia ere hartuta dagoela. Beraz, zein eszenatoki aurreratu daiteke izadik 3 urte betetzean? Printzipioz, 3 urte betetzen duenean, suposatzen da, aitak kalean egon beharko lukela eta aitarekin geratuko litzatekela. Ildo honetan eta azken urteetan emandako bilakaerari buruz, sarek txosten bat prestatzen ari zarete, bai kartzela politikari buruzko azterketa bat eginez eta aurrerantzean etorkizunera begira gelditzen denaren baitan, ezta? Zintzuk izango litzateke gakoak? Azken finean, txostena nahiko luzea da, baina zuk ederke laburtu duzu, ez? Txosten horretan, espetxe politikaren bilakaera bat jasoko dugu eta bai gure ibilbidearen bilakaera bat, hau da, nondik gatozen eta nora goazen, ez? Eta espetxe politikari dagokenan berdina, nondik hasi den eta zei bilbide egin den zentzu horretan, ez? Eta zeintzuk diren etorkizuneko helburuak horri begira baita, noski. Zein da txostena egitearen helburu nagusia? Azken finean gure ibilbidearen eta espetxe politikaren ibilbidea ikustea eta nabarmentzea, zein izan den eta gizarteak horren berri eta horrekin ere zer gertatu den argi izan dezala eta ikusi dezala, ez? Lehenago aipatu duzu Eusko Jaurlaritzak dagoeneko espetxe eskumena bere gain duela, oraindik ere goiz den arren erabakiak zeintzuk izan diren ikusteko edo aldaketak zeintzuk izan diren edo izango diren ikusteko. Zer espero duzu, nolako aldaketak eman daitezke? Gu konformatuko ginateke azken finean legedia errespetatzearekin, presoei dagokien legedia errespetatzearekin nahikoa izango genuke. Ez dugu aplikazio berezirik eskatzen, ez dugu bestelako aplikaziorik aplikatzen, legedia orokorra aplikatzearekin konformatuko ginateke, ez? Eta horretarako errepikatzen dut borondatea adierazi du Eusko Jaurlaritzak eta ez daukagu kontrakoa, printzipioz kontrakoa pentsatzeko beste pentsaerarik, vamos. Gizarteratzearen aldeko apustua egingo duela adierazi du Eusko Jaurlaritzak, espetxe eskumena bere gain izan da, hori nola ulertzen duzue? Egia da Eusko Jaurlaritzak kasu honetan Jaime Tapiak erabili duen asepzioa dela, suposatzen dut horrekin esan nahi duena, berari galdetu beharko litzaioke, baina horrekin esan nahi duena da, suposatzen dut presoen jarraipen gertuago bat egingo dela eta presoaren ezaugarri konkretua kontuan hartutakoa. Esain orokorra, baizik eta preso bakoitzaren ezaugarrei bideratutako ibilbidea kontuan hartuko duela. Eta gizarteratzerako orduan ere pausoak emango direla. Horrela adierazi du eta espero dugu benetan horrela izatea. Behin Euskal presoak Euskal Herriko espetxeetan izan da, urrengo fasea, bigarren fasea deituriko hori, zein izango litzateke? Ez dakit egia esan, bigarren faseaz aritzerik badaukagun, izan ere oraindik lehendabiziko fasean baiti dugu, ez? Azken finean gure helburu nagusinak Euskal presoen urreratzea da, graduen progresioa, gaixo dauden presoen etxeratzea, eta oraindik ere fase horretan, lehendabiziko fase horretan lanean dugu eta aurretiaz adierazi bezala, ez? Oraindik ere horretan, fase horretan lan asko egiteko daukagu, beraz uste dut oraindik bigarren faseaz hitz egitea goizegi izango litzatekela. Urrunketan aurrera pausoak ematen ari den bezala, ez bezala, hobeto esan da, gradu progresioan oztopoak egon badira, zein da egoera? Azken finean, gradu progresioari dagokionez, dauden Euskal presoetatik 9 baino ez dira aurkitzen 3. graduan eta eragozpen nagusia entzutegi nazionalak berak jartzen du, ez? Azken finean, junta tratamenduak, hau da, presoaren jarraipen zuzena egiten duen junta tratamendu horrek erabaki bat hartzen du, hau da, 3. gradura pasatzeko erabakia edo eta bai permiso batzuk emateko erabakia eta fiskalak erabaki hori elegin egiten du, elegite hori entzutegi nazionaleko epaiarengana heltzen da, eta epaileak askotan mugak jartzen ditu, edo eta junta tratamenduak aurreikusitako gradu aldaketa edo permiso horiek ekiditen ditu. Eta ulergaitza da, azken finean,
norbaitek presoaren jarraipena egiten baldin badu eta presoaren ibilbidea kontrolatzen baldin badu, junta tratamendua delako. Orduan azken fiskalak edo eta bai entzutegi nazionalak azken instantzian junta tratamenduak esaten duena junta tratamenduaren gainetik jartzen da, eta ez dugu lertzen. Eta erabaki judizial horien aurrean zer egin daiteke? Bueno, lanean jarraitu eta salatzen jarraitu. Azken finean erabaki judizialak dira, elegitez ez ezik, dagozkion elegitea jartzen ez ezik, hori jaguri ez dagokigu, baina dagozkion elegitea jartzea ez ezik, lanean jarraitza eta goera horiek salatzea. Juridikoki ez ezik, politikoki ere badirudi, alderdi politiko batzuek eta edabide batzuek ere, oztopoak jarri nahi dituztenik badagoela, entzun dugu, azken asteburuan, adierazpen batzuk, eskumako alderdien aldetik, batez ere, Espainiar eskumako alderdien aldetik, gizarteak nola erantzuten die horrelakoei? Larunbateko ekimenen bitartez, mobilizazioen bitartez eta konfrontatuz, konfrontatu era baketsu batean esaten dute, konfrontatuz eta behin eta berriro erakutsiz, haiek saltzen dutena eta esaten dutena ez dela egia. Arriskurik ikusten duzu Espainiako gobernua aldatuz gero, eskumako gobernu bat jarriz gero, euskal presoak berriro ere urruntzeko aukera? Hombre, urreratzeak ematen diren bezala, urruntzeak eman daitezke. Guk beldurra urruntzeetan baino paralizazioan daukagu, ez? Hau da, orain arte eginiko lan hori, gutxi baldin bada, baina eginiko lan hori, edo emaniko aurrera pausu horiek bertan bera geratzea, ez? Hori izango litzateko gure beldurrik nagusiena. Bitartean, eta batzuek zalaparta sortu nahi duten bitartean, Euskal Herrian aldiz, pauso sendoak ematen ari dira bizikidetzaren alde, eta horren adibide, sarek manifestazioaren aurretik larunbatean antolatutako mahai inguru hori, ezta, biktima desberdinekin. Zer nolako garrantzia dute horrelakoek? Larunbat goizekoa, biktimen elkarteratzea oso eredugarria izan zen. Azken finean, indarkeria desberdinetako biktimak bildu zituen ekitaldia izan zen, eta erabat eredugarria, ez? Azken finean, biktima guzti horiek gauza mankomun bat daukate, mina dena, eta min hori, eta ez dut nik esaten, beraiek ere esan zuten mina, inoiz ezin daiteke monopolizatu, ez da instrumentalizatu, ez? Eta oso eredugarria da, eta da asko daukagula euskaldunako ekitalditik ikasteko bai. Bizikidetzaren konponbidean, ezan daiteke gizartea aurretik doala, instituzioen aurretik doala? Horrela ematen du, ez? Azken finean, instituzioek ematen dute gizartea esandakoaren zain daudela zerbait egiteko, ez? Eta erabat bateragarriak dira, bai instituzioetan egiten den lan alde batetik, eta bai kaleetan gizarteak egiten duen lana, ez? Eta bizikidetza klabe honetan, zein gako nabarmenduko zenituzke? Bueno, lana eta gizarteak berak egiten dituen mobilizazioak elkarbizitzarako eta bakeen nahi horrekin, ez da? Euskal presoen egoeraz ari garena, ezin dugu ahaztu koronavirusa, ez da? Gogor jo du gurean, baita ere aldaera berriak, kutsatzen gorakada egonda, kartzeletan zer moduz? Egia da, kartzela desberdinetan, zuzendaritzak erabaki desberdinak hartzen dituztela, baina bai ikusten ari gara hainbat eta hainbat kartzeletan, jada bai bisak eta bai bizitak mugatzen ari direla. Eta horren adibide dugu adibidez Izadirekin gertatzen dena, Izadi adibidez gabonak pasatzera, oporregun hauek pasatzera kalera atera zen, eta orain berriro sartzerako orduan norbaitek espetxe horretan positibo eman zuen, eta ez dago amarekin bueltatzeko aukerarik bederen egoera hori, COVID-ak eragindako egoera hori bukatu bitartean. Berez ere neurriak indarrean jarraitzen dute COVID-aren aitzakiarekin. Hori da, eta gizartea COVID-ari egokitu baldin bazaio, ondo legoke espetxeak ere COVID egoera horri egokitzea eta bestelako baliabideak aurreikustea mugak suposatzen ez dituenak, ez? Azkenik ere galdetuko dizut, berriro ere gogoan ekarrita larunbateko ekitaldi hori, nola ikusten duzu Euskal presoen aldeko mugimendua? Beno, indartsu, lehen esan bezala eragile politiko, sindikal eta sozial desberdinek parte hartzen dutela, beraz anitza ere bada, eta posgarria, hori posgarria da, ez? Zenbat eta gehiago, hobeto. Ikusiko dugu zertan gelditzen den 2022. Urte hau, Bego Atxa, Zareko bozeramailea, eskerrik asko gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei.
Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurko Tania Arriaga eta Oiana Cabello izango ditugu gurean, orain arte. Gatazkien ziklo armatua amaitsuta sasoia da, bai, presuen auzizari konponbide bat emoteko. Gatoz Pototo, herriko preso politikoa bizitatzera. Pototo da Julen Atxurra Egurrola. 74 urte daukoz oso okerrezpanago eta 25 urte daroiaz espetxian. Orduan guk sekula Pototo ez dugu kalian, ez lekitxone ezagutu. Herriko preso politiko bat izakeran gure kide bate sala kontuan hartzen genduan, eta orduan, holan hasi ginean, beragana bizitan. Hasi zirenean presoak Euskal Herrira hurbiltzen, ni gogoratu nintzen, gure lehenengo bidaia Puertora izan zen, eta bidai horretan topa ginean, adinez oso nagusiak zirean gurasuakin, seme alabakin bidaiatzen bikote eta zenideakin, eta azkanean gu barizakutan urteten ginen eta domekan bueltaten ginen, eta gu 6 hilabetero 3 bidar juten ginean, baina azkanean bidai hori maiztasun handiagoa zen bihar daben zenide horrekin gogoratu nintzen ni. Eta batez be, gero horrek suposatzen da delako zenideentzako zigor bat, baina bebai presuentzako zigor bat. Eura daukelako azkanean bebai arduria, azkanean bideak arriskutsuak dira, gabaz, neguan, enbiar dira bidai horrek, hainbeste eta hainbeste kilometro, eta horrek presuari bebai normala moan, ezin egon bat sortzeotze eta ardura bat. Mirentxinen bidea jaiozan bukatzeko eta zorionez bukatu da. Urte hauetan zehar, Mirentxinen egin beharra izan da dispersioari erantzun solidario bat ematea. Nolabait egitea bidaiak, zenideen bidaiak ekonomikoagoak alde batetik eta xamurragoak. 16-17 urte ibili gea errepidetan eta arazoak izan ditugu, kontrolak, eguraldi txarra, elurra, izotza, baina lehen esan dudan bezala, azken finean laburpen bat eginez benetan aberasgarria izan da eta oso polita izan da. Heldu eson, ziagako bentanatik itxasua ikusteak eta bapora kontalizateak, beste bizitxasun bat emotzo, bai. Ordubiko bidea daukagu, geure kotxean gatoz, goixian urteten dugu, hartzen dugu kafetxo bat, etzen dugu bizita eta eguerdirako hueltan egon geinke, orduan, bera parte horretatik nahiko lasaizago bizi dau, bera aurria eotia. Guretzate bai, bera etxetik eta sematu hurbila egon, horrek nahi hau esan, lagun eta zenide gehiago ontzako bai, errastasunak dauzela bera gana etorri alizateko edo norek ezin dabelako asumidu Puertora juteko moduko bidaia bat, ez denporia haitxik, ez karga emozionala, ez ekonomikoa haitxik. Azkenean esan digute etxeradetik ez dagoela beharra, zenideak Madridetik gorako bidaiak antolatzen dituztela behaien gixara eta ez dagoela beharra, eta gu pozik gure beharra ez dagoelako. Bera eta beste presuak kartzelan egoten da jarritzen da bitxartean, gu espetxera etorten
jarraitzuko eta jarraitzu biharko. Alan dabe, nik uste dut izan behar garila, azkan belaunaldi ja, gatazkien ondorizuakin bizi dana. Hor aurrera pausu bat da Euskal Herriko espetxietara edo Euskal Herri txikurbila dauzen espetxietara hurbiltzia presuak, baina hori azkanean da Espainiar Estatua bere lege diturbizo hori beteten otia. Eta on bihar dana da bebai, hurbiltzeko bidea egin da moduan kalerako bidea etxia. Eta zentzu horretan, gure konpromisua eura kalerako bidea etxen dauzen bitxartean gu bide lagun eukiko gaitzuela, eta azkan presua kartzelan jarraitzen daben bitxartean, gu hemen ongarira. Heldu eson, Puerto de Santa Marian, edo dana alako lekuan. Duela egun gutxi bete dira 31 urte Negu Gorriak rock taldearen aurreneko kontzertuaz, Euskal Herriaren iruditerian hiltzatuta geratu dena. Herrera de la Manchako espetxearen aurrean egin zen emanaldia, urtero segurtasun bereziko espetxe hartara antolatzen zen martxan. Mila 1980ko ekainean lehenengo lana kaleratu zuen taldeak, eta kontzerturik edo birarik egingo ez zutela iragarri bazuten ere, Amnistiaren aldeko batzordeak antolatutako martxa hartan jotzea onartu zuten Fermin eta Inigo Muguruzak eta Kaki Arkarazok, taldearen sortzaileek. Kontzertu berezi hartarako lagun izan zuten anestesia taldeko Mikel Casalis, basulari aritu zena emanaldi horretan eta taldera bildu zena ostean. Hala, laukoteak taldearen ibilbidearen hastapeneko mugarritzat hartzen den kontzertua eman zuen espetxearen aurrean, gerora Euskal Herriko talderik garrantzitsuenetarikoa bilakatzeraino. Lehenengo ura bezain gogoangarria izan baitzen Anoetako belodromoan emandako azkena eta tartean bizitako beste hainbat une. Presoen eskubideen defentsan ere simbolismo handiko data izan zen 1980ko abenduaren 29ko ura. 13.000 bat lagun bildu ziren espetxearen aurreko larreetan, Euskal Herriko zein Espainiako hainbat herritakoak. 215 autobus antolatu zituen Amnistiaren aldeko mugimenduak eta bertan izan zirenek oso gogoan dute bizitakoa. Bueno, kaixo, gu Legazpiko Billy Club taldea gea. Eta gure bigarren EPEaren burdin rock and rolla bestia barkezte gatoz. Hoi da. Orduan animatu eta parte hartu. Arrakarron! Venga! Hurre!
Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta erraterako gaurko solaskideak dira alde batetik Tania Arriaga, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta Oiana Cabello, eguerdion. Eguerdion bai. Asteburura begira jarriko gara, lehenik eta behin, larun bateko sarek antolatutako mobilizazioetara, hain zuzen ere, 2022 urte honetan ere berriro, era ezoizko batean egin izan diren mobilizazio horietara, nola baloratzen dituzue lehenik eta behin? Bueno, oso ni Bilboko manifestazioan izan nintzen, eta iruditu zitzaidan aski jendetsua izan zela, eta, bueno, zentzu hortan, okerrezpa naiz Euskal Herrian barna 200 bat bilkura edo manifestazio edo egin ziren, berriz ere urtarrileko zita arrakastatsua. Ea noiz uzten diogun egiteari, ez da hori izan litzateke galdera. Bai, hori da, azken batien, injarra badekola, aldarrikapen honek, gero eta gehiago, eta emoten dugu, azken batien, alde batetik ikusten dugu, auzi bat dela, alde batzutatik edo sektore batzutatik apurtxuet alde batera edo itxi dela, baina gizartik ez dugu ahaztuten, eta nik uste hori oso positiboa dela eta baloratzeko modukoa. Eta zarek, beste urte betez, mugarri bat jarri du, urte honetan azkena izango den manifestazio hau egin behar dena, ezta? Izan ere, urruntzeetan, aurrera pauso batzuk ikusi ditugu 2021 urtean, baina oraindik ere bidea egiteko badago, ez? Bai, ezta, tamalez, sarek nik uste dute esaten diola salbuespen erregimena, eta inguruko lagunetan ikusten duguna horixe da, ezta, lagunen bat edo senitartekoren bat kartzelan baldin baduzu, argi eta garbi ikusten da salbuespeneko erregimena sufritzen, pairatzen ari direla oraindik ere. Esan nahi dut gure etxekoa kontatuko dut. Gure izeba Zamoran zegoen, aurten ekarri dute Iruñeko kartzelara, eta alde batetik oso ongi, joan gaitezke bisitan, eta hori guzia, gurasoak hil zitzaizkion, gure izeba badut, pentsa, 70 urte inguru, izan editu, 70 piko, eta zentzu hortan, esan dut, Iruñan dago, asko zerretxago bera ikusteko, baina nik uste dut graduen kontuarekin, hori sarek ere bai aipatu izan du, graduen, honezkero presoen herenak, esaten dute, 3. gradua izan beharko luketela, nik uste dut hori izan beharko lukela baita ere gure izebaren kasua, baina gradu aldaketa hori gertatzea oso zaila egiten zaie, besteak beste salbuespen erregimena hor dagoelakoz, eta naiz eta kartzelak baiezkoa eman, gero badago Auzitegi Nazionala eta kartzelen ez dakizer, ez diela aukera hori ematen. Honen arira ere bai, komentatu nahi nuen, guk etxean ikusten dugunaren arira behintzat, lekualdaketa oso ongi dagoela, zalantzarik gabe, esan dut ez da gauza bera Zamorara joan edo Iruñen bertan ikusi, baina Zamoran edo lehengo kartzelan haiek ja badituzte haien errutinak, eta orduan ikasten aldute, eta ikasten dutelakoz, puntuak ematen dizkiete, ez dakizer lortzeko, edo lan egiten dute liburutegian, edo lan egiten dute ez dakit nun. Lekualdaketa horiek daudenean, denbora behar dute berriz ere egokitzeko, behar bada ezin dute ikasten jarraitu baldintzarik ez dutelakoz, esan dut, hor egokitze kontu bat dago, aski nik uste dut gogorra dena, gero eta adinez zaharrago, gero eta gogorragoa dena, eta hortan ere bai, somatzen da salbuespen erregimena. Hortaz, ea behingoz, benetan aurrera egiten den. Bai, urruntzeak geroz eta gutxiago dira, hurbiltze batzuk eman direla, Euskal Herriratze batzuk ere gutxiago diren arren, eta horren adibide da baita ere Mirentxingidariak bertan bera utzi dutela beraien lana, ezta, berri positibotzat jo daitekeena horixe. Bai, eta zelako lan egin dabe hainbeste urtetan, hainbeste laguntza, babesa, kartzeletara bidaiak horrek ez bakarrik zuri ematen dizun segurtasuna, zehazken batean eraman egiten zaituzte, baita ere ekonomikoki. Ekonomikoki zelako gastua suposatu izan duen urruntzeak, familia guztientzat, senide guztientzat, lagun guztientzat,
eta arriskuaz aparte errepidean, 800 kilometro bera, 40 minutuko bizita edo bisa, eta 800 kilometro gora, asteburu baten. Mirentzineko hor egin duen lana eta voluntario horren guztien borondate hori nik uste dut ordaintzerik ez dagoela. Eta eurek pozik bukatu delako, eta danok pozik euren borondatez egin duten lan hori ez, baina eurentzako izan den karga ere, baita ere, edo eureri suposatzen izan diena bebai, bestiak be pozik ez. Lehen aipatzen zenuten, badirudiela edo islatzen dela, ez da gizartea aurretik doala, instituzioen aldetik, presoen aferari dagokionean, eta baita ere bizikidetzaren alorrean, eta horixe ere, erakusgarri izan da, asteburu honetan bertan egindako adierazpen batzuek entzun da, ezta? Horren ordez, edo monetaren beste aldean egongo litzateke zarek larun batean, goizean, Euskalduna Jauregian antolatutako mahai inguru bat, alde bateko eta besteko biktima desberdinekin, entzungo ditugu horietako batzuen adierazpenak. Espetxetako agintari autonomikoek espetxe politika berri bat egiteko aukera eta bete beharra dute. Privilegiorik gabekoa, baina baita salbuespenik gabea ere. Haien gaitasunean eta borondatean sinisten dugu, eta adierazten diegu haien ondoan egongo garela bide horretan. Eta justizia bada, beti izanen da, ona beti lagunduko du aurrera egiteko. Baina justizia mendeku bezala erabiltzen baldin bada, alegia, edo beki izan da, justizia beharrean mendekua baldin bada, ez bakarrik presoa dauden pertsonaiekiko baizik eta bereziki nik uste dut beren familiarekiko. Que lo que no puedo entender y en lo que no estoy de acuerdo es en que, dependiendo del delito que alguien haya cometido, se le aplique una normativa especial. No, los delitos son delitos. Los atentados son atentados, los crímenes son crímenes. Y hay una normativa que aplicar, independientemente de que sea un atentado, de que sea un robo o de que sea cualquier otro tipo de delito. Hori esek larun bat goizean, Euskalduna Jauregian izan ziren batzuk, nola ikusten duzu? Zer suposatzen du horrelako ekitealdi batek? Nik uste dut eurentzako dela beharrezkoa, ez da, eskatzen da bizela Europe bai eta aipatu eben ez da, Euskaldunako zer horretan biktimak eskatzen da bela, alde batekoak eta bestekoak eureri entzutea. Eurek dira biktimak eta ez, eurek ordezkatzen da bezan erakunde horretxek ez. Eta askotan erabiltzen da bela, interesagaitik hori be aipatu da bez. Da nik uste dut eureri euren espazioa ematea, hitz egiteko aukera ematea, eta rekonozimendu hori bai gizartaren aldetik badatorren bele lehengo eta ia gero beste alde batetik justiziaren eta instituzionaldetik badatorren bai rekonozimendu hori ez, hau da, zure mina da. Eta zurea ez da besteana, ez gehiago, ez gutxiago, bakoitzak beren modura egingo du, baina zure mina da, zuk kontatu, zuk esan zer behar duzun edo zer bizitzen ari zaren. Nik uste hori eurentzako eskatzen ari ibili izen direla hainbat urtetan eta horretarako espazio bat emotie garrantzitsua dela. Bai, ez da, eta gainera gero eta bots ezberdin gehiago entzun, gero eta dimensio errealagoa hartzen du bai biktimen unibertsoak, baita urte horietan bizi izan garenon guztion bizipenak, ez da, nik uste dut hor entzumen ariketa aktiboa egin behar dugula. Baita ere, honen arira iruditzen zait mesede eskasa egiten diola adibidez gartzelen politika gisa hontako ariketei, ezta? Proposamenei edo egitasmoei. Batetik biktimak elkartzen ari dira, benetan sufrimendua haien aragitan sentitu duten horiek bildu, elkarrentzun, aurrera egin, konpartitu egiten ari dira, eta bestaldean zenbait erakundek jarraitzen dute, Mikel Zabaltzaren arrebak esaten zuen moduan, mendeku logika horretan. Nik horri gehituko nioke, mendeku jarrera hori mantentzen dutela irabazi dutelakoz. Esan nahi dut, irabazleen poterea dutelakoz.
eta nahiko nuke irabazle edo dikotomia hori, irabazle galtzaile dikotomia hortik ateratzea. Baina kasu honetan iruditzen zait, zalantzarik gabe ikusten dela, etak armak utzi eta ez dakizen bat denborara, oraindik ere honekin jarraitu behar izatea, oraindik ere salbuespen erregimena sufriarazi egitea bai presoei, baita familiai ere, baita aurrei ere, horrek esan nahi du ikaragarrizko poterea dutela, ez diotela inori azalpenik eman beharrik, egin dezaketela aldutelakoz, eta hori irabazlek egiten dute, hori galtzaileok ezin dugu egin. Eta tamalez, iruditzen zait, mesede eskasa egiten diola benetako aurrera pausuei, gizarteak beste ikuspuntu batetik, beste puntu batetik gauzei begiratzeko eskaerari. Neri behintzat, niretzat zaila egiten zait. Izan ere gizarteak aurrera pausuak egiten ari den bitartean ez, bizikidetzaren alde, beti, batez ere Espainiar aldetik, edabide batzuek eta alderdi jakin batzuek, mendekuaren politika hori berresten dute, baita ere, erabilera politikoa egiteko, ezta, baina zalaparta sortzen jarraitzen dute, eta badirudi oraindik ere gaudela, ez dakit zein urteetan. Ematen du haientzako tekina edo errentagarria dela, ez da, auzi honekin amaitzeta. Ez dakit nor izan zen ez daukat gogoan, uste dute nazioarteko begiraleen artean baten batek esan zuela, sekula ere ez zuela olako kasurik aurkitu ez. Hau da, bake prozesu bat, alde bat, bake prozesu horretan sartzeko pausoak ematen, eta beste aldea estatua guztiz itxita. Osea, hori Espainian baino ez duela ikusi, berak aztertu zituen gatazka guztietan. Eta nik uste dut hori oso adierazgarria dela gizartea, biktimak, zuk erabili izan dituzun biktimak, zuretzako hartu izan dituzun biktimak, biktimen mina, biktimen ez dakiz zer, biktima begiratu, biktimak begiratu orain zertan dauden. Eta zu zertan zaude, zergaiti jarraitu nahi duzu honekin ez, salbuespen egoera honekin. Espainiak badu kartzela erregimen bat, badu legedi arrunt bat, aplikatu dezakena eta honegaz guztiarekin edo salbuespen egoera horrekin amaitzeko eta ez du egiten, ez duelako nahi. Ez dago beste bueltarik. Eta salbuespenaz gain, gero ere badago preso bakoitzaren egoera individuala, ez? Eta horretan sartuko litzateke Eusko Jaurlaritza, espetxe eskumena izan duelako duela hilabete gutxi, lanean ari dira, diotenez bergizarteratzearen aldeko apustua eginez, zenolako aldaketak iragartzen dituzue? Ez dakit, oraindik ere ikusi behar, ez da? Nik uste dut, zentzu hortan, okerrezpan naiz, egun pasatu dira eskumena hartu zutenetik, eta oraindik ere, nik dakidala ez da gauza handirik ikusi, baina, karo, esan nahi dut, baita ere denbora eman beharko diegu, urratsak emateko. Nik espero dut, benetan hor aldaketa egotea, espero dut baldintzak hobetzea, baina hala ere, naiz eta zentzu hortan, naiz eta kartzelak esan, persona honek ja aspaldi 3. gradua behar zuen, eta onartzen diogu 3. gradua, gero Espainiako Auzitegi Nazionalak edo espetxe zaintzako epaitegi zentralak, okerrezpan naiz hori da izena, ezezkoa ematen badu, berriz ere toki berean egonen gara. Eta pixkatxo bat atzera bueltatuz, gauzatxo bat bakarrik, baita ere aitortu beharra dago, hurbilketak hor daudela, hurbilketa asko egon direla, eta benetan garrantzitsuak direla. Salbuespen erregimena hor dago, mendekua hor dago, baina baita ere, hori lortzeko lanean aritu direnei, aitortu behar zaie lana, egia da, geroz eta lagun gehiago etxetik hurbilago ditugula. Bai, hori da, pauso asko eman dira eta horrek ere baloratu behar dira ez, eta azkenean etaniak izaten eban hildo horretatik ez, ia zelako aldaketa datozen lanean ibiliko dire eta ikusi beharko da lan hori nola garatzen dan eta zertara doan ez, baina baimenak monarren espetxe batek Madrilek ezezkoa esaten badu eta ganera entzuten baduzun eskumen honen gidaritza daroan epaile, tapiadan epaile horren adierazpena badan Madrilen kontra ez dutela ezer egingo, niri horrek alarma pizten dago ez.
Ikusiko da, urte honetan zenolako aurrera pausoak ematen ote diren, eta datorren urtean berriro ere manifestazioa ditzeko beharrate dagoen. Bai. Azkenengo gauzatxo bat, Leire, atzo ikusi nuen hemen 11 telebistan prestatu zenuten berezia, eta iruditzen zait azpimarratu beharra dagoela, ze lan majoa, ze dokumentazio lana atzetik, nola heldu zenioten, ez dakizen bat denbora hor lanean egoteari, pentsatzen ez horren beste baliabideekin, eta nik behintzat hau izan da gisa hontako gai honen inguruko lehendabiziko berezia ikusi dudanan ere bizitza guzian, eta uste dut txalotzeko modukoa dela. Eskerrik asko hitz horiengatik, Tania, eta solasaldiarekin jarraituko dugu, gaitzaldatuta, orain osasungintzari helduko diogu, izan ere, azken asteetan agerian gelditu da, beste behin ere ez, esan daiteke Osakidetza zenolako arazoak izaten ari den, batez ere kutsatzen gorakada dela eta omikron aldaera dela eta lehen arreta kolapso egoeran dagoela salatu dute sindikatuek, eta horregatik urtarrilaren 23rako manifestazioa deitu dute. Nola ikusten duzu zuek lehen arreta, Osakidetzaren egoera orokortua? Ez dut ikusten lehen arretarik. Holan, nik gaur egun ez dut ikusten, eta osasun sailburuak gaur esan dauganera, zuk farmazian erosten baduzun antigeno bat, testak positibo ematen baduen, zuk kudeatu zure positibo hori. Inork ez dizu jarraipenik egingo, webgunera sartu, baja eskatu, nik ez dut ikusten lehen arretarik, baina azken batean honek izagutarazi edo guri agerizen itzidozku zer gertatzen ari dan, lehen arreta hiltzen ari da eta salatzen ari dira ja pandemia aurretik baita ere kupoak gainezka daudela, medikua falta dauela, arreta falta dauela, lehenagotik datorren gauza bat da, baina nik uste dut pandemia honen arire danak estanda egin dauela, eta, azkenin mobilizazioak. Aste honetarako ere protestak ditu da osasun etxien aurrien bebai, aparte gero manifestazioa. Nik uste dut guk herritar moduen bebai horregon behar dugule, ez bakarrik protesta hau. Baina baita aurreri erakutsi gure babesa, azken batien osasun publiko baten alde gaudela herritarrak baita ere. Eta ez daudela bakarrik, zen ikustot medikuek eurek bebai apurtxo bet momentu askotan bakarrik sentitu izan direla eta pandemia hasieran batez bez. Aipatu duzu, azken asteotan COVID-aren gaiarekin autotestak, autodiagnostikoak, autoizolamendua, prefijo hori erabili dela denerako, geroz eta baliabide gutxiagorekin dirudi dabilela Osakidetza. Bai, eta ez dakit honen inguruan, niri datuak eta kontuak etortzen zaizkit, batetik aurrekoan lagun batek bidali zidan taula bat, nun azaltzen zen, zera EAE dala, eta ondoren ustu zela EAE, Asturias eta Nafarroa, dela diru gehien, lehendabiziko arretari edo Osakidetzari diru gehien ematen dion komunitate autonomoa. Imagina zazue Murzia batean nola egonen diren. Imagina zazue. Esan nahi dut, nik uste dut dela zerbait globala edo zerbait estatutik datorren, goitik datorren bide bat, eta bai, zuk esate duzu moduan, atzetik datorren desmantelamiento orokorra, esan nahi dut, osasun publikoaren desmantelamientoa. Eta horren aurrean zer? Mugitu eta aurre egin eta eskatu, medikuak lagundu eta erizainak lagundu, esan nahi dut, baita ere ikusten dut batzutan oso jarrera oldarkorrak haien kontra, eta ez soilik medikuak eta erizainak, baita ere telefonoz deitzen duzunean osasun zentrura eta hartzen dizunak, ja kolapsatua dagoenean bere kontra egiteko joera, nik hori soloko etxekoan ez deituta, baina ara hurbildu eta ikusi ditu jarrera batzuk esate duzula, mesedez, esan nahi dut, langileak dira, ezta? Eta, oso egoera komplikatua dela eta benetan iruditzen zaidala paradigma aldaketa baten hasiera edo lehen oso gutxi ikusten zena, ja ikusten ari garela eta defendatu behar dugu irmoki gure osasun publikoa, bestea
Frantzian esate baterako, nik bizi izan dute hango sistema, eta hau baino hobea ez nuke esanen denik, eta gainera askoz garestiagoa da, esan nahi dut, ja zerotik hasi behar duzu ordaintzen, behar duzu beti zure segurua izan, eta Estatu Batuetakoa hori ere bai bizi izan dudala, hortan jaz gara ez da, sartu ere ginen, ze hil zaitezke segururik ez baduzu zera hospital baten atarian. Esan dut, hori da, aurrean dugun zera aukera. Orduan, edo elkartzen gara eta manifestazioak egiten hasten gara edo zerbait, edo gure altxorra, eta uste dut benetan altxorra dela galduko dugu, baina, eta errespetua langilei. Ezkenetean eskubidea dela, osasun publiko bat eta osasun arreta bat jasotzea ez, eta horretaz ari gara. Eta aipatzen zendunan arira, hori da nik uste dut erakutsi behar iakola gizarteari zer dan benetan gertatzen ari dena, ez? Azkenean, norberak ulertzen dagoenien zer gertatzen ari den, holako praktikak beste norbaiten kontra oldartzea edo empatia hori ere sortuko dalako, ez? Eta horretan lana badago ondino. Eta azaltzea beste herrialde batzuetan dituzten ereduak. Iruditzen zaigu hau dela, eta kontrakoa, esan dut, Australian bizi den baten bati, iruditzen alzaio hangoa dela toki guzitan dagoena, baina ez, eta hemengoa benetan altxorra da, esan nahi dut. Horre pedagogia pixkatxo bat ere egin beharko genuke, eta dirua sartu. Eta ez dirudi horixe izanten ari denik bidea. Alde batetik Eusko Jaurlaritza esaten du, aurrekontuetan, eta pandemiari aurre egitea dela, beraien lehentasunetako bat, baina gero ikusten ditugu datuak eta beste gauza bat iradokitzen dute. Urrian COVID 4.000 kontratu bertan bera utzi zituzten, arakatzaileak ere gutxitu zituzten, txertodromoak itzi, egia da une horretan bazirudiela COVID egonkor zegoela, baina orain hilabete batzuk igaro dira eta ez dira neurri gehiagorik hartu, ez? Gutxiago, neurri gutxiago, azken batien pasaran urtetik 2021 bateko aurrekontutik 2022ko aurrekontura ere ez dakiz ema, 86 milioi gutxiago, ez dakiz ema irakurri nuen lehengunean, eta azken batien autogestiorako eredu batera garamatza honek. Norberak kudeatu, beren osasuna, zuk zaindu zure osasuna, zuk autodiagnostikatu, zuk erabaki... Zuk ordaindu zure seguru pribatuan nahi baduzu benetako arreta presentzial bat izan eta ikusi ditugu PCR-ak egiteko kolakorre IMQ-ren aurrean ez, Gabonetan. Azken baten behitu niri grazia eman zidan, honek guztiak ezagardek esan zituenean, norberak kudeatu behar dituela beren positiboak eta abar, Twitterren Igorre Lortzak eskegi zuena, zikea ereduko osakidetza egiten ari direla, eta baitu, nik uste dut beren arrazoi puntua badaukala, ez? Ikusi beharko genuke Sagarduik nun egiten dituen bere PCR-ak eta nun egiten dituen bere antigenoak. Esan dut, oso ongi egonen litzateke, hori hezkuntza publikoarekin gertatzen den moduan, gure kudeatzaileak baita ere osasungintza edo osasun publikoan egotea, eta jakin nahi nukea publikoan dauden edo hezkuntzan gertatzen den bezala pribatura joaten diren guztiak. Pixkat herrira jeisteko, ikusteko benetan hemen gurean gertatzen ari dena. Eta protokolo ez, eta koronavirusaz ari garela, joko dugu baita ere eskoletara, izan ere gaurkoan, Gabonen oporren ostean itzuli dira eskoletara, Euskal Autonomia Erkidegoko ikasleak eta protokolo berrituekin, besteak beste ikasgelak izango direla burbuila taldeak, ezaten direnak, ez direla bata bestarekin nahaztuko, 6 urtetik gorakoek musukoa derrigorrez eraman beharko dutela bai ikasgelan bai kanpoaldean, eta beste behin, eskola kirola bertan bera gelditu dela, honek ere arrabotza sortu du. Niri zait ongi iruditzen, hola, esanen dut. Ez zait bat ere ongi iruditzen, alako neurri, ez dakit, ez ditut, eske alako neurri arraro pilo bat dago, eta lortzen dutena da desafekzioa. Esan nahi dut, zu jarraitzen alduzu, esaten alduzu, nik lagunduko dut, esan dut, ez duzu zertan kudeatzaileen kontra egon behar, saiatzen naiz ulertzen eta aldudan einean bat egiten, baina alako neurriekin ni atzera botatzen haute, ezin dut ulertu nola jendea egon daiteken hemen, oraintxe bertan pasatu naiz Deustuko tabernetatik, bazkaltzen, maskarillari gabe, bazkaltzen, eta ongi iruditzen zaite, enaiz ostalaritzarekin sartuko, aizu bakoitza berea defendatzen du eta zaindu behar du, ze bestela, akabo.
baina, haizu, ni joan banaiteke jatetxe batera bazkaltzera, nola ez da nire hiloba futbito egitera joanen, kanpoan baldin badago, kirola egiten ari bada, ez dut ulertzen, zinez, ez da egit behar bada, eta akaso da nirekin pedagogiarik egiten ez dutela, esan nahi dut, azaldu beharko lidakete zergatik hartzen dituzten alako neurriak, eta uste dut ez dituztela bezain beste azaltzen. Bueno, esan dezatela, ez diot zentzurik hartzen. Bai, ezken batean alde batetik, ematen du brote honek edo olatu honek kutsatze asko dakartzala, baina ez direla hain larriak, eta bueno, ez zara zertan medikura garena joan behar, erizainak ez dizu ez da medikuak jarraipenik egingo, kudeatuzuk zure gaixotasuna, baina ikasgeletan bai, oso grabea da, ez? Beste alde batetik hezkuntza sistema bat daukagu gaur egun, non azken batean espazio diafanoak, elkarrekintza, talde lana, hori dana bultzatzen duzu, baina ez. Oin burbuiak egin behar dituz, ondoko gelakoekin ezin zara nahaztegu, ez? Kontraesan pilo bat, eta azkenien honek zertara garamatza, ez? Hau da, umiek azkenien zer ulertu behar dabe honetatik guzti, osea, euren burutik gaur egun zer pasatuko eta dauen buelte direnean ikasgelara eta maskarillarekin, ondoko gelakoekin ez hitz egin edo ez jolastu patioan, ezin zara gero saski, futbito, voleibol, egiten duzun kirol horretan ezin duzu parte hartu, nik ez. Baina gero aitarekin joan naiteke San Mamesera edo Reala ikustera edo dana alakoa. Barkatu, Metropolitan gimnasio pribatura eta hor ongi ordaintzen baduzu, egon zaitezke korrika egiten, maskarilla hemendik duzula, inork ezer esaten ez dizulakoz. Eta sensazioa daukat, azkenean, esaten dutenean, umeen 90% txertoa hartun da daudela, orduan ja, ez dietela begiratuko zenbat kutsatze dauzen edo ez, jazta, neurri guzti horrek kenduko da bezala, eta... Ildo honetatik eta eskola kirolari helduta, hause da Rebeka Ubera, EH Bilduko legebiltzarkideak esandakoak gaurkoan. Ez da ulergarria ere, adibidez, Gabon guztietan pilaketak, baskariak, poteoak, eta gero ikasturte hasieran aurrengan berriro fokoa jartzea. Eta eskola kiroleko lehia debekatzea. Eta nola, eskola kiroleko lehia debekatu da, orain, asteko saioak ere debekatzen hasi dira ikastetxeetan. Gainerako eremuetan lehia dagoenean, adibidez, adin bereko aur batek kirol federatuan badago lehiatu dezake. Eta eskola kirolean badago ezin du lehiatu. Horrek ez dauka zentzurik. Osasun ikuspegitik askoz ere garrantzitsuagoa da, adingabekoak dena delako kirol praktika egitea, hori osasun adierazle importantea da. San Mames edo Anoetan burutzen dutenak baino. Zeren San Mames eta Anoetan egiten diren saio horrien ondorioz garraio publikoan pilaketak, eta hainbat ondorio ekartzen ditu. Zertan ari gara? Koherentzia. Hortxe, Rebeka Ubera, koherentzia eskatu, zuek ere aipatu duzuena, ez da, mezu zehatzak ez dituztela bidaltzen agintariek, ez direla ondo ulertzen zenolako neurriak hartzen dituzten, zein den horren salpena, ez, eta noski horrek sortzen duen gero ezin egona eta burua usteak, eta batez ere, umeen kasuan ez, zenolako ulerkera izango duten, eta gero baita ere osasun mentalean izango duen eragina. Hori da, ezken batean kontraesan pilo bat darabilte eurek egunerokotasunien, eta azkenin gu gara arduradunek gurasoak, edo agintariak, helduak gara arduradunak eureri ulertarazteko dana. Eta uste dut, aipatu dagoen moduen, fokoa barriro ere eurengan jarri dela, Gabonetan jarri zan moduan, azken batien mugatu ebi esan familiko elkartze horrek 10 pertsonara edo dana dalakora gomendi hori egin eben, askotan umeak egongo zirelak tarteko eta txertatu gabe zeudelako eta barriro umei esan zu izan zaitezke arduraduna inor gaizotzen badan, ez dut ikusten logiko eta azken batean osasuna dela, kirola eta osasuna zabizkentzen osasunaren alde, hori nola ulertu, gero esan ume bateri, ez kirola egin behar duzu ze osasuntzua da, laguntzen dizu bizitzan zentratzen, ikasketarako ere lagungarria da, zure oreka pertsonala lortzeko lagungarria izango duzu bizitza honetan, baina kentzen diozu gero kirola. Eta arrazoiren bat balego, esan dut, argudiorik badute hori defendatzeko, esan dezatela. Ulertzeko gai, gara.
Orduan, esan dezatela, ze iruditzen zait hartzen dituztela neurriak, pin-pan-pun, errepikatzen ez dakit, badituzte ja alako taula bat, orain hartuko dugu hau, baina ez dute azalpenik ematen, eta nik benetan ezin dut ulertu, edo garai batean parkeak itxi zituzten bezala. Azalduko diguzu egatik izten dituzuen parkeak, eta ez duzuen ez dakiz zera elizak izten. Adibidez. Hemen utziko dugu gaurko solasaldia, placer bat izan da, Tania Arriaga eta Jana Cabello beste behin gurean izatagatik eskerrik asko. Eta segituan eguneko albiste nagusiak Carolina Suarez lankidaren eskutik. Ondo izan? Iepa, guitak agea, 17 urteko lau gazte, zarauztak eta hori dutarrak. Eta udara bukaeran gure lehenengo singela atea dugu, amestu dezagun. Eta gu kanta honekin gure ametsak bete gehin ditun, eta zuei berdina eta gurtatzei zuegu. Laizte bizi musika zaio neongo geha Maika Telebistan, así que adion. Eskerrik asko! Gaurko eguna beste